Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Sorionekoak gu. Sorioneku edo beste zerbait. Agian ikae, agian igae. Lantzeko mehatzegunean 2000 urte inguruko inskripzio bat aurkitu dute. Eta inskripzio hori baskonikoa izan daitekela dio Nafarroako gobernuak. Ohar batean adierazi dutenez, inskripzio hori garrantzitsua da, tokiko hizkuntzen alfabetatzearen berri ematen duelako. Hain zuzen, erromanizazio eta latinizazio prozesua aski aurreratua zen garaian. Hiru ikurrak ikurbilduma paleo-hispaniko batekoak dira eta ikae edo igae gisa transkribatu dituzte. Baina kontua da, inskripzioa hain laburra dela, zaila dela gehiago zehaztea. Dena den, ikai hitzarekin duen antzagatik, baskonikoa izan litekela diote. Tom Lizarazu, kalientak esales. Atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Irulegiko esku, atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi. Tomasiez gain, hizkuntzalariak jotake lanean jarri beharko ditugu deskubritzeko benetan zer ote dioen inskripzioak. Nik hainbat kurrikulum dauzkat hemen. Lehenengoa, Iñaki Martínez de Luna. Gaurko egunez, jaio zen Martínez de Luna, euskal soziologoa, ia 40 urtean zehar garrantzi handiko ikerketak zuzendu ditu batetik, euskara biziberritzeko prozesuaren ezagutza zientifikoan sakontzeko, eta bestetik, euskal gizarte realitatea aztertzeko. 2023an Manuel Lekuona sariaren irabazle izan zen, eta urte bat lehenago Anton Abadia saria eman zion Gipuzkoako Foru Aldundiak Martínez de Lunak sustatzen duen Garabide elkarteari. Dago gure askatasuna barreiaturik Espainia, euskal presoak ala ituzte Logroñon eta Malaga, Darokan Huelvan Burgosen Cuenca. Aizu, beste hizkuntzalari baten kurrikuluma daukat nik hemen, baina haian pixka zaharkituta. Ikusiko dugu, bota. Gaurko egunez, baina 1875 jaio zen Pedro Hilarion Sarrionandia Linaza, abade frantziskotarra. Afrikako misioetan ibili zen Marokon eta Errifeko Amazigera hizkuntzaren lehen gramatika idatzi zuen. Oraindik ere oinarrizko liburutzat hartzen dena. Gramatika 1904ko udarako bukatu zuen. Ordura arte Errifera ahozkoa zen eta erriftarrek ez zuten hitz egiten zuten mintzariaren idazteko sistema grafikorik edo alfabetikorik. Idatzi behar izan ez gero, arabierazko eredua erabiltzen zuten, baina ortografia arauri gabe. Datu bitxi bat, Pedro Hilarionen bizitzaren hainbat pasarte ditu aztergai, Joseba Sarrionandiaren Moroak gara behelaino artean liburuak. Epa! Zezen beltza zazpixale zerdiko, euskaldunek euskara dute galduko, euskaldunek euskara dute galduko. Aizu, nik entzuten ari garen gizon honekin lotura bat topatu dut gaur, Gaurko egunez, jaio baitzen Georges Charles Brassens, abeslari eta musikagile frantziarra. Berriz. Ondo gatu zaite, Bai. Agian berri ratzaitetherako eta bazpare, Brassens, ez? Guretzat Brassens. Herrialde hartako Frantziako abeslari ezagunentarikoa. 1950 eta 50ko hamarkadan arrakasta handia lortu zuen Parisko kabaretetan. Bere abestietan gai satiriko eta sozialez aritzen baitzen. Eta askok abesti horien bertsioengatik ezagutzen dutu Brassens. Frantsesez Carla Brunirenak, katalanez Serratenak, italieraz Fabrizio de Andrerenak eta euskeraz Anje Dualderenak. Loretxo bat adibidez. Loretxo bat lista filarrutan, lista fin bat lorez jantzia, lotzen zaitu bihotz puntaktikan, ta zara matza biluzia.
zerutik milaka beita zauzkan, sutan jartzen dutenak hunkitzean, haren beste nun nitxuturikan, ahotik ezin kenduz baina biltzan, loretxo bat listafin larrutan, listafin bat lorez jantzia. Tira, poeta batetik bestera. Gaurko egunez, jaio baitzen Doris Lessing idazle britainiarra Kurdinstanen. Eleberriak eta kontakizun labur ugari argitaratu zituen. Gai nagusitzat 20. mendeko arazo politikoak eta sozialak zituztenak. Lan aipagarrienak Children of Violence eta The Golden Notebook dira. 2007an literaturako Nobel saria jaso zuen emakumeen bizipenak eta zibilizazioaren banaketa eszeptizismoz, pasioz eta indarrez kontatzeko betasunagatik. Goazen idazle feminista gehiagorekin. Gaurko egunez duela 110 urte jaio zen Esther Txapa, mexikar mediku zirujaua, idazlea, feminista, sufragista, sindikalista eta aktivista. Oidena, Oi. Sabré olvidar, aunque ahora cargue la desgracia entre mis dientes, pues sonreír es un remedio de valientes. Sabré olvidar y que te cante quien te quiera de verdad, y que te llore aquel que no te sepa amar, y que te robe el corazón sin avisar, para que entiendas. Eta gaurko egunez, hil zen Guiomar Torresao, portugaldar idazla eta feminista, Portugalgo emakumeen emantzipazio idealen funtsezko pertsonaia. Torresao fikzio idazlea, poeta, antzerkigile eta saiakeragilea izan zen. Ribaltase Ganbiarra saldizkarian kolaboratzen hasi zen, eta Delfin de Noroña ez izenez idatzi zuen lehen 10 zenbakietan, baina handik aurrera bere benetako nortasuna agerian jarrita hasi zen idazten. Gerora, 79an, Uma Alma de Mujer argitaratu zuen bere lehen eleberria, eta Almanak da Senyora saldizkaria sortu eta zuzendu zuen hiltzen arte. Eta emakumeen emantzipazioarekin jarraitzeko, 1972ko urriaren 22an, Vancouverko mugimendu feministek Sorbuk sindikatua eratu zuten Kanadan. Make a bitch. It's a fact. Hit it like, get it hot. Make a bitch. It's can you play a song with a fucking beat? Hit it like rum pam pam. Get it hot like Papa John. Hiriko emakume langileen elkarteak bultzatu zuen sektore feminizatuak ordezkatzeko sindikatu tradizionalek emakumeak nagusi ziren sektoreak bazter usteaz gogaituta zeudela adirazita. 1986 arte irauntzuen sindikatu independente, sozialista eta feminista. Sindikalistak aipatuta nik badut hemen beste bat. Gaurko egunez zendu zelako Ewan McCarroll, ingeles folk abeslari, kantautore, komunista, sindikalista eta antzerkigilea. Mundu anglosaxoian aski ospetsua den Dirty Old Town abestiaren egila da. The Dubliners, The Pogues eta The Special taldeen abestiak bertsioak egin dituzte, baina niri bereziki beti labetena gustatzen zait. Entzungo dugu orduan. Not changed at all. Dirty old town. Dirty old town. Horrela doinu hauekin irratsaioa ofizialki has dezakegu. Zer dugu gaurkoan? Espaziora bueltatxo bat eginez hasiko dugu saioa. Azken 60 urteetan egin diren misio ezberdinen inguruan ariko gara, Naiara Barrado Izagirre, fisikan doktore eta Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioko taldeko kidearekin. Aurreko astelenean hasitako Samuel Luisen hilketaren epaiketa zerariko gara gaur. Eta Maialen Tellabidek Kasiopea taldeaz hitz egingo mendigu. Epa. Horrela gonbidatuak aurkeztuta, hasteko garaia. Kafea nahi duzu? Hartu dut. Ez. Perfecto. Urriak 22 ditu, eta gaur asteartea da. Ongi etorri, kafezale zaretenoi, eta kafezale ez zaretenoi, denok ongi etorriak izango zarete gure irratsaio txiki honetara. Ongi etorri, bigarren kafera.
zuekin Julen Goikoetxe hor begozo. Egunon? Baita zuei ere. Ui. Ai. Eta zuekin Eire Maia Manterola egunon? Egunon. Ondo? Ondo. Vale. Eta ni Goiuri Ezeiza handia nauzu hementxe gaude. Ondo. Ondo. Bai, eskerrik asko Gilen. Hementxe gaude irratsaioa egiteko prest. Oh la la la, oh la la la, I'ma need to hear you say it out loud, 'cause I love it when my name slips out your mouth, love it when you ask her, rest my body. Tira, gire iluna dugu behintzat gure estudioan eta abesti honekin pentsatutaian dantza ingo dugula edo behintzat aldartea hobetuko dela. Hortzuko dugu, aldarte hobetza. Dantza kontuak. How you know to sweater, green eye French boy got me tripping on that accent of your lips. How your tongue do all those tricks, how you know to sweater, kiss me. Bueno, egunon, 5 días rapaziños esaten digute, 5 días, haize ondo horrela, ze goxo, hasi garen, Gorkak ere egunon esaten du, egunon irukote, oraindik udaran altzaude Goiuri, egia da, orain tirante duen kamisetarekin dagoela, baina nik txaketak eta jertxiak eta ekarri ditu dala, baina hemen goxo gaude, hemen gure laborategian kafearekin beti goxo, beraz? Gaur ere sandali egit. Ez kontatu, dena ez da kontatu behar. Vale? Guegiaren eta zintzotasunaren eta objektibitatearen izenean ari gara, programa hau egiten Goiuri. Your skin is always soft, how your kiss is always hit, how you know to sweater, green eye French boy got me tripping on that accent of your lips, how your tongue do all those. Lehenengo maite duta badugu txatean, beraz horrekin hasiko dugu saioan ere maite duta da, atzo dantza klaseetan iparraldeko dantzak ikasi genituen, erdizka, bala, ondo dago behintzat, atzoko klasean erdizkastea. Erdizka lauetan. Hori ez da dantza baten pausoak edo horrelako zerbait da, uste dute. Ez dut, Akaso okernago, baina... lehenengo lerroa bakarrik irakurri dut, iparraldeko dantzak ikasi genituen, erdizka lauetan, ze onda. Eta larun batean, goxua azokara noa. Tira. Gorkak, ez dakiteko. Planak. Nun bilatzeitu beste. Ez, gauza da bilatzea beste denbora izatea denetara joateko. Bai. Gorka izango da zoriontxo asteburu honetan, ze larun batean ordua atzeratu egiten da, ordu bete gehiago dago, beraz gauza gehiago egiteko denbora izango du. Agian izango da ordu aldaketarekin posten den pertsona bakarretakoa. Gorka Santesteban. San Gorkak, gustatzen zaizu ez da, orguna luzeagoa izatea. Ero, hori da, erantzun Gorka. Agian jende gehiago gongo da, nik ezagutzen ditut batzuk, Bai, gustatzen zaienak. Bereziki goizetako ilun hori etzaielako gustatzen, eta bai. Baina, zenbat irauten du ba? Berehala berriz ere goiza ilun izaten. Bai. Baina, tira, uste dut minutu gehiegi eskaintzen dizkigula irratsaio honetan ordu aldaketari. Ze gaur hemen ez dagoen, baina Inigo Asensio Lurbide tematuta dago gai horrekin. Bai. Eta orduan, urtean 2 aldiz, zeizen bat aste igarotzen dituen ordu aldaketa gora eta ordu aldaketa bera. Bueno. Beraz, Vale. Aurrera, minutuak aurrera doaz, eta Janus Lesterren abesti honen izenburuak bezala. Minutuak ez du segundurik galtzen, iesean gabiltzen denborak ez baitu egunik barkatzen. Tira, Julen, zer maite duzu? Ni hasiko naiz.
Bai, maite dut eza, badakit ordu aldaketa, baina zer maite duzu? Aha. Ez, begira, maite dut, asteburuan izan dugun jaialdi bat, Ordiziarro jaialdi egin da asteburuan, eta tokatzen zaigu hor, antolakuntza lanetan aritza, eta gauza ederra da, gorputza ustuta, baina barrutik beteta amaitzen duzunean, ez? Pasa ditugu, aurreko prestaketa bilera ugari, gorabera ugari, zalantza ugari ere bai, baina tira, gunak iristen direnean, egite besterik ez da geratzen, eta ostegunean, hasi ginen jaialdiarekin, ostegun iluntzean, Ander Zubilagaren kontzertua izan genuen, formatu txikian, egintzen espazio areto txiki batean egintzen kontzertua, kontzertu ederra izan zen, eta gero ostiralean eta larun batean, Ordiziako frontoian egiten dira kontzertuak, eta frontoi ingurura ere, prestatu atondu behar izaten da, eta soinuarentzat frontoiak ez dira berez leku egokiak, eta saiatzen gara, telak eta antzekoekin, akustika hobetzen, nolabait ere, kaja moduko bat egiten telegin soinua egokiagoa izan dadin, barra jartzen da, ikuslentzat ere, balik eta argiztapen eta soinurik onena izateko baliabideak jartzen saiatzen gara, eta horrek azkenerako lana asko suposatzen du, gero jendea taldeak ere etortzen dira, hiek ere harrera egin behar zaie, hiek ere zaindu behar dira, eta azpimarratuko nukena hori da ez, jaialdian izan diren taldeak estiloak gustatuko zaizkio jendeari, etzaizkio gustatuko, batzuk gehiago, beste gutxiago, baina azpimarratu nahiko nukena hori, saiatzen garela, tratu gizatiar on bat ematen, azkenean, bertan lanean aritzen garenak, asko musikari izandakoak, edo musikan ibilitakoa gara, musikari izandakoak esatea gehiagik izango da, musikan ibilitakoa gara, eta gustatzen zaigu, gu ondo tratatu gaitu zen lekuetan bezala tratatzen saiatzea jendeaz, eta uste dut, jaialdiaren indargunetako bat badela hori, alde batetik, etortzen diren taldei ematen zaien tratu, eta bestetik, taldea bera ere, gure lantaldea ere, zaintzeko egiten dugun ahalegin hori, ze bestela, alperrikako litzateke 3 egun ordu asko izaten dira, lo gutxi eta ordu asko, eta horrela aritzen zarenean erraza da, erantzun txarrak ematea batari eta besteari, eta saiatzen gara hori ekiditen, eta uste dut, gure gabezia guztiekin lortu dugula, eta asteburu ederra izan da. Zisko egin da amaitu dugu, baina asteburu ederra izan da. Txalobero bat, hemendik antolakuntzari, bertan parte hartu duzun guztioi, musikariei eta ikustera joan direnei. Txalobero bat, bidazuek. Plast, txalobero bat. I'm a bee, in a dangerous mood, can you match my timing? Telling me. Eta zer maite du Eire Maia Manterolak? Ez dakitan maite dut edo maite dut eza. Ara. Zuk bota eta guk erabakiko dugu. Bueno, kontua da, niko hain dela hilabete eta 10 egun inguru batan un karneta, eta beti nire ilusionentako bat izan da, kotxe hartu, eta nire musika entzutia. Jarri, nire Bluetootha eta musika entzun, eta hori, no? Eta, bueno, aurrekoan sartu nintzen kotxea, eta batean Bluetootha etzen iten. Eta, bueno, karo, kisto moskeoakin, norraita ez dititen, ez dakizen, nekila zein, eta huendik ez egiten. Orduan, irratira rekurrituet. Oain ere bizitza dana irratia dara emateu. Eta hori, ez dakit, maiteeten irratian jartzen musika, edo irratiko tertuliak entzutia, edo maite beten gehiago nire musika entzuten jutia, klaro. Orduan, pixkat hori da dakaten dilema. Bueno, nik esango nuke maite duta dela, irratia tartean balin badago maite duta izan behar duelako ala beharrez. Beraz, maite duta, 160 maite duta, 120 maite duteza. Ados? Vale. You ain't gotta go nowhere, you can stay inside it. Can you blow my mind? Oh, set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from me? I don't wanna wait. Come take me where I ain't been before. Nere maite duta, agian noiz bait, norbaitek irratxai honetan aipatu du, beraz, poto izango da, baina esan egin behar dut, zenbat maite dudan, egoismotik, erabat, zeharo egoismotik, gaueko ordu txikitan esnatzea, pentsa, goizeko 4etan, gaur gertatu zaidan bezala, eta atzo gertatu zitzaidan bezala, goizeko 4etan esnatzarekin egit zer duen nere gorputzak orain, baina goizeko 4etan esnatu naiz, eta noski, orokorrean, goizeko 4etan, inguruko guztiak lo egoten dira, eta ardon ez daukazu hor divertimenturik, ez WhatsAppean, ez Instagramean, ez inon, eta gaur nere lagun bat esna zegoen. Eta juna izenean idaztera pertsona horri,
hartu dut mugikorra eta bere txatean sartu naiz eta idazten ari nintzela, tink, justo berak idatzi dit. Eta, Morfeok ez nau maite zindet loin, eta nik, idazten ari nintzen, nik ere zindet loikin. Eta, orduan, pixkat izketan aritu gara, berak erabaki duen arte, saiatu egingo zela, berriro lokartzen. Eta nik onartu dut, nuela lortuko, eta orduan abandonatu egin hau, baina antxagun gara minutu batzuz behintzat izketan, eta aizu, egoismo utxetik hori onartzen dutela dela, asko maite dut, horrelakotean esnatzen zarenean, eta beste norbait esna dagoenean, eta horrela, ez zarenean bakarrik sentitzen. Izan daiteke, agian beste ordutegi bat duelako, agian Mexikon bizi da, eta ordua desberdina da eta horren konektatu egiten duzu, edo agian gaur gertatu zaidan bezala, hemen bi insonio duen pertsona elkartzu direlako, baina hori ere maite duta. Ederra. De portarme mal pa' pasarla bien, estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Yo tengo derecho de portarme mal pa' pasarla bien, estoy suelta y ahora. Eta Shakiraren soltera abestiarekin egingo ditugu urrengo minutuak. Zer? Gorka jarri du txatean, eire entzun nire podcasta jarri du. Beraz, autobombo autopromo pixkat egin du. Eta gero jarri du, ez zait gustatzen iluntzeak goiz. Bai, Gorka, guk ez dugu esan, goiz iluntzeak gustatzen zezen. Guk esan dugu, pozik egongo zarela egun horrek. Ordu bete gehiago izango duelako, eta gauzak gehiago eginal izango dituzulako, hori izan da sanai izan duguna. Beraz, guri eretzeigu, goiz iluntzeak gustatzen, baina datozen pare bat hilabeteak, horrela izango dira. Eta Gorka galdera bat, hemen ja sekretua kontatzen hasita esan duzu goxua azokara joango zarela. Goxua azokara zure azukreko eskorrarekin joango zara. Kontatu. Mal pa' pasarla bien, estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Yo tengo derecho de portarme mal pa' pasarla bien, estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Con vista al mar reservé el hotel. Ya me prendí con un solo cóctel. Me puse poca ropa para mostrar la piel. La abeja reina está botando miel. Aún huele a verano. ¿Y qué tiene de malo? Sí, eso es para usarlo. Y mi cuerpo está diciendo yo tengo derecho de portarme mal pa' pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. Se pasa rico soltera. Verano. ¿Y qué tiene de malo? Sí, eso es para usarlo. Y mi cuerpo está diciendo aún huele a verano aquí. Y eso es para usarlo. Sí, hoy algo me gano aquí. Ay. Se pasa rico soltera. Y ahora las lobas. Estoy suelta, ahora puedo hacer lo que quiera. Ay, qué rico. Mira qué rico. Ay, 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 Se pasa rico soltera. Se pasa rico soltera. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 92.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Amarrak dira ta mezu batek izozu egin. Ez da egia
eza isiltasuna baino soinu jasan. Ilargian gaudela esaten digutenean, arretari gabe edo despistatuta gaudela esan nahi izaten digute. Gu gaur ez gara ilargira joango, baina gora begira jarriko gara datozen minutuetan. Sovietar Batasunak 1957ko urriaren 4 bidali zuen Sputnik 1 ontzia espaziora. Ura izan omen zen lurretik espaziora jaurti zen lehen ontzia. Urte hartako azaroan, Laika txakurra espaziora joan zen lehen izaki biziduna bihurtu zen. Eta 1961ko apirilaren 12an, Yuri Gagarin kosmonauta lurraren orbita bat osatu zuen lehen gizakia izan zen Vostok 1 ontziarekin. Harrezkero, ilargirako bidaia, nazioarteko estazio espaziala, Soyuz, Discovery, halako izen asko entzun izan ditugu, eta azken urteetan SpaceX, Starship, Starlink eta antzekoak ere geroz eta ohikoak egiten zaizkigu. Espazioan gertatu denaren eta gertatzen ari denaren inguruan jarduteko, Naiara Barrado Izagirre gonbidatu dugu bigarren kafera. Fisikan doktorea da eta unibertsoko zulo beltzean argi apur bat jartzera etortzeko eskatu diogu. Egun honetan ongi etorri, Naiara. Egunon. Entzuten zaitugu, bai, orain ondo entzuten zaitugu. Zer moduz gara, Naiara? Ondo. Tira, Naiara, aipatu dugu, 60 urteko epe bat, aipatu dugu gutxi gora bera ez, 1957ko urrian, bidali zuten Sputnik 1 ontzia espaziora. 60 urte hauetan gauza asko gertatu dira, baina apur bat, testuinguru historiko bat edo jarri nahiko genuke, eta zertzegoen, esan nahi dute, lehen da bizikontzia bidali aurretik nolakoa zen, gaur egun karrera espaziala edo deitzen diogun hori, nolakoa zen, egoera garai hartan? Claro, garai hartan, zuk esan bezala, karrera espazial bat zegoen, espazioko lasterketa bat, eta horregatik gauzak joan ziren, ainarin eta egin ziren hainbeste gauza. Zientziaren ikuspuntua bat zegoen, baina momentu hartan, ni bizi izan, baina irakurri dudanagatik eta horrela, nik uste dudana da, hori lasterketa bat garatu zela, nolabaiteko guda bat bezalakoa ez, ere bai izaten dute Gerra Fria eta horrelakoa, horrelako gauzak, aber zeinek irabazten zuen, zeinek zeukan potere gehiago adieraziko zuen, zeinek irabazten zuen, zeinek bidaltzen zuen lehenengo animalia bat espaziora, zeinek bidaltzen zuen lehenengo pertsona bat espaziora, horrek egingo zuen irabazlea. Eta horrek emango zion fama asko herrialde horri. Orduan, zientziaren aldetik horrek asko lagundu zigun, baina egia estan, zen poterearen bila, edo poterea bilatzeko lasterketa bat. Hori da, boterea hitza aipatu duzu, Naiara, hor nolabait ere 1957az ari gara, mundua bazetorren, bigarren mundu gerra bat atera oste batetik boterea, lidertza hori hartzea, eta pentsatzen dut, zuk esaten duzuna, zientziaren ikuspegitik, ikusten da ez, bazegoela lanketa bat, baina nolabait ere, lasterketa horretan, Sobier Batasunan lortu zuena izan zen, lehen da bizikoa izatea, kartak mahai gainean jartzen, eta bestei presioa sartzen. Claro, eta hor presio handi egongo zen, porque gero lortu zutenak ilargiratzen lehenengo pertsona, ordea, estatu batuarrak izan ziren, orduan hor egon zen, liskar bat eta nork irabazten zuen hor jarri zen diru asko espazioan. Eta espazioko ikerkuntzan, eta espazioko teknologia garatzean. Orduan horrek garrantzian izan zuen, diru asko jarri zelako bertan, horretan. Azkenean ikusten zelako akaso ez, zientzian dirua jarrita, ikerketa baliabide gehiagorekin egin ahal izango zela, eta nolabait ere munduan, bigarren mundu gerra horren ostean, mundua kontrolatu nahi zuten potentzia horiek, akaso espazioan izango zuten esperantza, mundua kontrolatzeko lekua espazio izango zela pentsatuko zuten? Imaginatzen dut, alde batetik hori gongo zala, porque, zientzia garrantzu da, gu badakigu, baina nik ezakit pertsona poteretzuek hori oin argi daukaten, eta igual hori ikusi zuten, ez? Baitu, hemen daukagu poterea demostratzeko modu bat. Eta gainera, garai hartan, fisikariak ere bai bomba atomikoa eta hor gauza asko gondiatzean, ez? Orduan, fisikan, zientzian, poterea lortu alzutela ikusi zuten, eta pentsatuko zuten, baitu, hemen badaukagu un filon, esaten den bezala, ez? Eta honetan irabazle suertatzen bagara, fama edo hori bat. Demostración de poder, esaten dena, ez?
Hori da, eta hor, egia da, blokeak ondo ezberdinduta daudela, ez alde batetik, gara esaten, Sobietar Batasuna, beste aldetik Amerikako Estatu Batuak, Txina ere tartean, eta hor, Txina hor nintzen, bai. Hori da, geopolitika ere sartzen da hor tartean, baina, nahi, bate baino gehiago esan izan duit, elkarra ezin dut ikusi oso gaizki ematen dira, baina gero, Errusiarrak Amerikaren ontzietan joaten dira estazio espazialera, eta NASAko astronautak ere, kosmonautekin batera Soyuz ontzietan ibiltzen dira. Horretarako moldatzen dira, hori esaten du jendeak. Bai, eta nik uste dut hori dela bidea. Orain berriro ikusi da, berriro aportu dela. Baina nik uste dut hori izan dela bidea, ez? Nolabait, ondo eramatea, ondo zientzia elkarbanatu behar dela, eta mundu guztiak elkarrekin egin behar dugula lan. Zedenak elkarrekin egiten baldin badugu lan, gizartearentzako edo gizartasunarentzako garrantzitsuak izango diren gauzak bilatuko ditugu, eta denok elkarrekin norabide berdinean goaz, ez? Planeta ez untzitza izan beharko luke gure fina, ez? Gure helburu nagusia hori izan beharko luke. Nik ikuste dudanaren ikuspuntutik, eta uste dut gehiengoak ikusten duenaren ikuspuntutik. Egia da, batzuei hori esaiela beste gustatzen, ze horrek ez dira berastasunik ekarriko. Baina, bai, garrantzitsua dela, eta nik uste dut zientzian jende askok argi daukagula hori, elkarrekin lan egin behar dugula, elkarrekin joan behar garela, eta orain berriro apurtu dira, zuk esaten zenuen bezala, ez, hor, nazioarteko espazio-estazioan hori biligara elkarrekin danak, baina derrepente, orain berriro, beste arazo batzuengatik, gudak eta direla medio, berriro apurtu dira elkarlan egin alizate horiek. Gero, zientzialarien aldetik, ez daude inbeste arazo, baina gobernuek ez dute nahi, edo, bueno. Hori da ez, akaso geopolitika une batzutan gailendu izan zaio zientziari, baina zuk esaten duzuna, zientziak erakutsi du geopolitika sortzen dituen ezin ikusi eta hor dauden botere edo kontrol nahi hoien gainetik, zientziak bere bidea egin behar duela, ze azkenan zuk esan duzuna, planetaren etorkizunerako garrantzitsua da hor egiten den ikerketa guzti hori. Bai, eta denok aldi berean joatea, baina, bueno, hori, ni geopolitikari buruz gehiagi ez dakit, baina ni ikusten dudana oso argi, da hori ez, denok egin behar dugula elkarrekin norabide berdinean. Zer bestela ez dago biderik. 60 urteko tarte batez ari gara, nahiara, epatu dugu, 1957an joan zela Sputnik bat ontzia espaziora, 60 urte hauetan ze bilakaera izan du, ze garapen izan du ikerketa guzti horrek, esan nahi dut, aurretik zetorren guztia, behin espaziora joan da hori mugarri bat izan zen, azken 60 urte hauek nolakoak izan dira? Pila bat aurrerakuntza egon dira, ez? Pila bat gauza gertatu dira, geroztik. Ahora ziten, esan dugun bezala, animaliak espazioa bidaltzen, orbitan jarri ziren lehenengo gizakiak, gero jargiraldu ginen, eta gero ja planetarantz abiatu ginen. Lehenengo misioak bidali ziren, zunda espazial moduan, Mariner 2 misio adibidez, heldu zen Artizarrera, jarri zen hor hegaldiak intzituen berre inguruan, Marinerren ostean Pioneerrak etorri ziren, hauek Jupiterrera eta Saturnora. Hauietako bat izan zen eguzki sistematik ateratzen lehenengo gizarteak sortutako lehenengo zunda joan zena gure mundu, gure eguzki sistematik kanpo. Gero gehiago etorri ziren, Voyagerrak, Vikingak, lehenengo zunda bat jarri zen Marten gainazalean, ez bakarrik hegaldiak egiten eta argazkiak bidaltzen, baizik eta ja marteratu gintzen. Eta hortik aurrera, pila bat misio egon dira, bai eguzkira, bai beste, badaude teleskopio batzuk zeintzuek orbitan jartzen diren, lurraren orbitan, eta bidatzen duten galaxietara. Orduan hor pila bat aurreraketa egon dira, aurrerakuntza edo, garapen handiko teknologia. Teknologia asko garatu da, eta orain gaur egun Marten ez dakitzen bat ja galdu dut kontua, baina pila bat rover daude bere gainazalean, ez? Orduan ja lehenengoa izan zen hori, baina gero bidali dira, Marte oso garrantzitsua da ere bai hor ea bizitza topatzen dugun edo ez, gero Saturno eta Jupiterren ilargiak ere bai garrantzitsuak dira ikuspuntu horretatik. Eta ez bakarrik bizitzaren bilatze horretan, ez? Gero beste planetak ere bai aztertzea, beraien atmosferak nola funtzionatzen duten, hori nire
aldea delako gehiago, nire ikerkuntza arloa. Edo beste planetetan, hori nola bilakatzen diren gauzak, horrek ere bai garrantzia handia dauka. Esan genezake Naiara badaudela hainbat ikerketa lerro, baina kaso bi bloke nagusi egin genitzake horrela entzuleak ulertzeko. Alde batetik espazioan egiten den ikerketa gure planetarako erabilgarriak edo baliagarriak izan daitezken alorren inguruan, eta beste alde batetik gure planetaren inguruan zer dagoen ikertzea ere interesatzen zaigu, ze beti izaten dugu ez, gustatzen zaigula dena kontrolpean izatea, eta alde neurrian inguruan zer dagoen ezagutzea ere interesatzen zaigu. Bi bloke horiek banatuko genituzke? Bai, baina elkarren eskutik joan da beti. Bai, banatu dezakegu hori, gu esploratzailea gara, ni beti izan dut hori. Esploratzaileak izan gara gizartea gizarte denetik. Osa, ja orain dela asko joan zirela ezagutzen, osa, lehenengo gizakiak hasi ziren ezagutzen beraien inguruan zer zegoen. Beste herrialde batzuk, herrialdeak ziren un momentu hartan, baina gero joan ginen Ameriketara ikustera zer zegoenan, bitu, hemen gehiago daude, eta arangoak ere bai, ibili ziren mugitzen, oza, inoiz ez gara egon geldirik, ez? Orduan, esploratzaileak izan gara betidanik. Oza, gizartea den eta gizaki den moduan, esploratzailea da, eta gustatzen zaigu jakitea, gure inguruan zer dagoen. Baina gure inguru hori handitzen doa. Orduan, gure ingurua orain, igual, eguzki sistema da, esan bezala, ez? Orduan hori, garrantzitsua da, gure jakin-mina asetzeko. Baina baita ere, esaten zenuena, ez? Beste alde hori ere bai eskutik joan behar du. Teknologia garapena guztiz lotuta da horrekin. Pila bat gauza garatu direnak espaziorako, gero erabiltzen dugu egunero. Orain ez zaitu gurritzen adibiderik, baina pilo bat adibide daude garatu direla teknologiak, garatu direnak, sateliteak aziz diren horrela, eta orain GPS-a denok erabiltzen dugu. Adibidez, orain okurritu zidan adibide bat, baina adibide askoz ere simpleagoak daude. Zentzuek, garatu ziren espazioan erabiltzeko, eta gero gaur egun erabiltzen ditugula egunero, ez? Orduan, dana doa elkarrekin azken finean. Ematen du baiet direla zientzia basikoa alde batetik deitu diogun bezala, eta gero zientzia aplikatua, baina egia esan eskutik doaz. Lehenengo egiten da zientzia basikoa, eta gero aplikatu egiten da. Orduan, ezin dira bizi, bata bestea gabe. Naiara, zuk aipatu duzu zure ikerketa lerro batean jarduten duzula, ikerketan daramatzazun urte hauetan, ze azpimarratuko zenuke zure begietatik ikusi duzun bilakaeraren inguruan? Ze galdera saia. La pentsatu gabe, Ez gauza asko gertatu dira, ja urteak dira. Eta nire arloan, eguzki sistema orokorrean hitz egiten baldin badugu, bizitzaren bilatze hori nire iruditzen zaitu zu polita dela batez ere gizarterako. Igual ez da justu nire arloaz, esan bezala nire atmosferak dira, eta egiten ditugun aurkikuntzak gizartean dira oso txikitsuak, ez? Ni aztertzen dut, obalo bat Jupiterren dagoena bere atmosfera, eta niretzako super garrantzitsua da, baina saltzeko ez da nierreza, ez? Obalo bat ikasi duela Naiarak, bale, ze ondo. Baina, ematen du, ez dakit, adibidez Jupiterren, badaude, satelite asko beringuruan, 80 satelite dauzka Jupiterrek, pero gehiago izango ditu, akizkigunak horiek dira, baina badago adibidez bat oso interesgarria dena bizitzaren bilatze horretan, Europa. Tarduan joan gara urte hauetan ere ikasten gauza gehiago jei buruz, nola geizer batzuk ateratzen diren, badaukala horrelako gainazal izostu bat, eta hor zulatzen dela batzutan, marea indarrengatik, eta hor ateratzen da ura, eta badakigu barruan, ozeano bat dagoela, eta igual bertan baliteke bizitza egotea. Adibidez, nire hori ditzen zaitu oso polita azaltzeko moduan, jendeari hori azaltzeko, ez? Orduan, beste gauza gertatzen dira egunero, eta egunean joaten garela azaltzen, baina orain ez zaitu kurretzen horrelako moitxo bat, esateko, bitu hau, 10 urte hauetan, 15 urte hauetan. Eta Naiara, akaso, beste zientzialari batzuekin beste gai batzun inguruan aritu garenean, beti azaldu izan den kezka edo erronka deitu, da zientzia, gu bezala ez, zientziaren inguruan jakintza zabalegirik edo jakintza teknikorik ez daukagun non gana helaraztea da erronketako bat, ezta? Zuek egiten duzuen lan hori gizarteratzea eta horretarako zuek erabiltzen duzuen hizkuntza teknikoaz haratago, batenok ulertzeko hizkuntzan esan behar dituzue gauzak, eta hori zuentzako ere pentsatzen dut erronka bat badela.
Bai, eta ez bakarrik hizkuntza hori, eta badela, ze gu beste hizkuntza batean hitz egiten dugu gure lan zientifikoetan, baina baita ere bilatzea modu hori engantzatzeko, ez? Ni hori hitz egiten baldin baizuet, nire tormentatze horretaz, edo nire bortize horretaz, igual zaila da harrapatzen, baina hor, erlazio bat egiten baldin badugu lurrarekin, nik esaten baldin baizuet, baitu, hori da, lurrean gertatzen diren urakanen antzekoa, eta orain dela gutxi gertatu den hori, eta orduan nik ikaste, guri garrantzitsua iruditzen zaizkigun gauzekin lotura bat egitearekin, eta hori da kostatzen zaiguna, ni gutxinez gehien kostatzen zaidana, ez? Bilatzea hor nola engantzatu publikoa, nik azalduko diodana, pentsatzeako, bitu, interesgarria da, gure egunerokoan, gero ulergarria egitea ere, bai, baina, nik zut hori, apur bat pentsatzen hitz egin behar dut lagune hitz egingo nioken bezala, horrekin lortzen dela nahikotxo, eta ez esan hitz teknikorik, eta batez ere entzun publikoari, beraiek galdetuko dizutera zer, eta, bale, hitz hau ezin dut erabili, venga, beste bat bilatuko. Baina hori ere gustatzen zego, ez da, Naiara, inguruan da, ni zure lagun baten lekuan jartzen ez, eta, Naiarak esan dit, alako hitz tekniko espazioko gautu, eta gero, beste batzukin nagoenean hitz hori botatzen dut, eta geratzen naiz. Oso ondo, Zure lagunek sorte hori ere izango dute. Naiara, elkarrizketa lotzeko lehendabiziko aldi zurekin hitz egin genuenean, aipatu genizun, guk azken aldian entzun ditugun, SpaceX eta Starlink eta hau dituela, eta zure erantzunak oso gogoan dut izan zen, Jose pena hori bakarrik izatea daukazuen informazioa, ze gauza asko eta oso interesgarriak gertatu dira espazioan azken urte hauetan. Asko galdu dugu? Espero dut ezetz, zenik uste dut, saiatzen garela gure arloan batez ere, gutxienez Euskal Herria mailan, gu saiatzen gara divulgazio asko egiten, gure taldean hori oso presente daukago eta divulgazio egiten dugu. Baina egia da, orokorrean, eta gu saiatzen gara divulgatzen, eta, espero dut ez hainbeste galdu izana, baina egia da horrelako berriek, basuk esan dako SpaceX eta horrela, ateratzen direla egunero. Eta hain dira ikusgarriak, eta hain ondo saltzen dute, ni beste gauza bat izan dudana beti izan da, zein ondo saltzen duten estatu batuarrek beraien gauza. Super ondo primerako saltzaileak dira. Orduan, ematen du egin dutela kriston, eta egin dute, ez dute esaten ezetz, eta oso ondo daude egiten dituzten gauzak. Baina gero gureak ematen du txikitsuagoak direla, eta txikitsu egiten garela. Eta batzutak gu ere bai gauza ikaragarriak egiten ditugu, eta igual ez dira hain ondo saltzen. Edo ematen digu lotza, hainbesteko garrantzia emateko gure gauzei. Eta hauek egiten dute hain ondo, gero heltzen zaizuela, denei, ez? Orduan, igual orain asko jotzen du, Elon Musk, eta edo ondorako, edo txarrerako, baina bera bat azitze egiten da. Orduan, onerako, ez ondo. Pentsa ze saltzaile onak diren, sinistarazi digutela munduko herrialde garatuena direla, eta Kaliforniara basura, Nueva Yorkera zaborra biltzeko kamioiak aurten iritsi dira. Ostras. Eta begira, sinistarazi direla munduko herrialde garatuena, eta guk hemen badauzkagun teknologia garatu batzuk, ez dauzkatean? Bai, gertatzen da asko, eta askoz ere humilagoak garelako, eta ez dut esaten garela herrialde humilena, porque askoz ere humilagoak badaude hortik, baina, klaro, eske beraiek ez daukate, hitz hori zakitzen den. Orduan, baina eske kriston saltzaile honak dira, ez dakitzen bat aldiz saldu diguten, hau nire arlora bueltatzen. Marten ura dagoela. Baina berriro Marten ura dagoela, baina hori esan diguzue. Eta denbora guztian saltzen digute como superprimizia. Eta benetan direla, eski kriston saltzaile honak, bai. Ni enbidia ematen dira apur bat alde horretatik. Naiara, tokatzen zaizu askotan mitoak apurtzea? Jendeak esaten dizula zundut hau eta zuk esan behar duzula bidea, eta malez hau gezurra da. Bai, askotan, baina batutan aspertu egiten naiz, eta badago jendea superzabaldik dagoela entzutera, eta orduan bai, hor saiatzen naiz hartzen, atope. Orduan horiei bai, baina gero badago beste pertsona batzuk sinisten dutela, estralurtarrak daudela, eta ez dago besterik. Orduan, ez naiz saiatzen, porque hori badaude pertsona batzuk daudela guztizitziak hermetikoak. Orduan ez dut galtzen energiarik. Baina beste batzuk askotan, bai, argira ez garela, heldu estralurtarrak omen dauden, pillo bat, eske dauzkago inbeste gure inguruan, mua estralurtarren espaziontzi bat omentzen, denetarik. Nik entzun da historio bat, guain dela urte asko entzun nuen, eta gerora ez dut aztertu ea egia den ala ez da, Naiara zuk jakingo duzu. Nik urte asko entzun nuen, NASAk
$1.000.000 inbertitu zuela, ze astronautek arazo bat zeukaten zela boligrafoek ez zutela funtzionatu espazioan. Eta orduan $1.000.000 gastatu zutela, konturatu ziren arte Sobietarrek arkatzak erabiltzen zituztela. Eta orduan ez zegoela arazorik, ze arazoa tinta omentzen, eta daukate tinta. Ni ere, entzunda daukat, baina, eta noizbait begiratu nuen, baina orain harrapatu egin nautzu, porque ez dut Sara Alonso, astronauta Sara García Alonso, horri buruz hitzein zuela orain dela gutxi. Baina harrapatu nautzu, porque orain ez dago ziur. Ni beti pentsatu izan dut egia zela. Baina ez dakite, ez omen zegoen hor ere bai bulo moduko zeo-zer. Ikertu nahi dut hori, eta ikertu nahi dut baita ere, astebeterako emakume astronauta bat bidali bertzutela, eta bada ezpada ere 300 tanpoi erosi zituela nasak. Hori ez da gezurra. Hori bai zarak kontatu zuela, eta, ez dakit erosistera heldu ziren, baina ez zekiten zenbat behar zituen. Baina hori ere bai da oso estatu bat. Nik ez dut uste, Julenek jakingo du. Ez dakitzu gutxi gora berako zenbaki bat esaten, hilabete baterako. Osa, nik ez dut zizten hori gatzen dela. Hori da, bertan ez duteko iteiten, beraien emaztea edo lagunekin. Bai, ez dutelako inor eduki inguruan, ez? Ez dutelako lanean behintzat emakumerik eduki, eta etxean ez dutelako jaramonik egin. Efectivamente. Hori da. Boligrafonanik behitu dut. A ber. Sonatze zine, lagunkoenak eiresak, zekan boligrafo bat nasana. Osa, daoe boligrafo mota bat, jartzeu. El AG-7 es el Fisher Space Pen original que se utilizó en la misión espacial Apolo 7, y luego está sortzian, después de 2 años de rigurosas pruebas por parte de la NASA. Boligrafo espezial bat intzuen, eta salgai daude, eta batzuk 250 eurota balio ditu, Osea... Eta eiresak erosin 250 eurotan boligrafoa. Irakurri dut, Space Pen, el bolígrafo de la nuca se gastó 1 millón. Sataka, que esaten du ez dela egia, baina bai entera zutela boligrafo hori. Bai, salgai daude. Salgai daudela, baina ez dela egia gastatu zuela inbeste diru horretan. Bida, baina ikusten berriro ere ze saltzaile honak diren, ze kontu hau gezurra zen, eta... Baina egin dute, buelta eman diote, eta egin dute boligrafo ez berezi bat superguai. Eta 280 eurotan. Baiz, hor, esate baterako ez saltzailearen kontura itzulitan nahiara, Starship ontziarekin ere ikusi dugu, ontzi hori hainbatetan airean lertzen, elurraren kontra lertzen ere bai, baina dena hain ondo atera dela, eta halako lertzea ere arrakasta izan dela saltzen digute, eta dena sinistu egiten dugu. Claro, eta gainera, nik ez dut uste ez denik arrakasta. Osea, gauzak ere atera bar dira gaizki, eta zientzan gaizki ateratzen diren gauzak oso garrantzituak dira. Hori nabil azken aldian askotan saltzen, ze ikaslei eta horrela egiten duzten lanetan, ematen du dena atera bar dela ondo. Eta ez, batzutan gauzak gaizki ateratzen dira, eta ere bai izan behar dugu. Hau ez da bidea. Ez jarraitu bendik, datorren beste ikertzaile bati esateko behitu, hau ez da bidea, jarraitu beste honetatik. Orduan hori ere bai, arrakastak ez direnak ere bai dira garrantzitsuak. Baina eske hauek, berriro, kuentatuta, eske saltza dute hasta demasiau. Baina egia da, eta arrazoi eman bar diegu, gauzak indetuztela ondo, eta oso erabilgarriak izango direla ere bai nazarentzako eta bar. Zelan erabiltzen duten dirua, zelan gestionatzen duten, nolakoak diren, igual ez zaigu hainbeste gustatzen. Baina, batzutan erabili behar ditu horrelakoak ere, ez dago diru publikorik horretarako, naiz eta gero diru publikoa jartzen den, ze beraiei kontratutuko zaie. Hori da. Hor dago dikotomia berezitxo bat. Askorako eman dezaken, nahi asko jarritu genezak izketa, baina irratian denborak ere agintzen du, eta pixkanak amaitze joan behar dugu, pare bat galdera eginen izkizuke, azken hilabeteetan ikusi dugu, euskal enpresa bat ere ibili dela hor, espaziora bidali den ontzi batean lanean, horrek esan nahi du, hemen ere, ez gaudela atzean, hemen ere gauzak ondo egiten ari garela. Bai, eta gu unibertsitate publikoan, UPV atzeun, daukagu master zientzia eta teknologia espazialeko masterra, eta bertan enpresa batzuk ere bai, daude atzean, gure ikasleak bidaltzen ditugulako, TPM-ak egiten, eta hori lan, masterra mailarako lanak, eta bertan gauza oso interesgarria egiten dira, badaude sateliteetan lan egiten duten enpresa batzuk, eta oso punteroak, badaude beste enpresa batzuk zeintzuek NASArekin edo ESArekin
zuzenean, ematen du bakarrik dagoela, NASA, baina esa ere bai badaukagu, turbila. Bai. Eta orduan esarentzako komponenteak garatzen dituztela, bai, Euskal Herrian badaukagu enpresa batzuk, ez bakarra, espazio teknologian garapenak egiten. Eta bukatzeko Naiara, oso galdera ireki egingo dizut, eta ez dakit erantzunik izango duzun edo ez, ze bilakaera izan dezake hemendik aurrera aipatu dugun, ez dakit, oraindik ere karrera espaziala deitzen zaion, edo ze bilakaera izan dezake ikusten ari garen guztionek? A ber, nik uste dut lehenengo helmuga eta denok nahi duguna entzun da Martera helduko garela, orduan hori izango litzateke lehenengo pausu hori, baina nahiko atzeratuta gabiltza. Egon zen beste gauza bat, ilargira bueltatzeko Artemisa programa deiturikoa, eta Artemisa hori ere bai berriro atzerapenekin dabil. Berez, ni orain dela urte batuk egon nintzela ere bai Artemisaren inguruan bilatzen eta hola, zeuden Falcon Isa eta hauen zain ere bai, porque hoiek lagunduko liekete asko, baina ala ere orainik atzerapenak dauzkat. Orduan itxaron beharko dugu, aber zeintzuk diren horrengo pausuak, iraganari buruz hitz egitea zientzian oso zaila da, zein joiz dakigu zelan bukatuko diren gauzak, baina nik uste dut horiek izango direla lehenen urrengo pausu zuzenak. Ilargiratzea berriro edo marteratzea berriro. Baina bai espero dudana da ez bakarrik hau izatea. Hauek dira oso ondo saltzen diren gauzak, baina nik imaginatzen dut asko ikasiko dugula oraindik, galaxi buruz, unibertsoari buruz, gauza asko dauzkagula ikasteko. Eta ez izatea bakarrik gure helmuga, hori beste planetan zer dagoen ikustea, batez ere, eta hori ni horretan egiten duela lan, baina nire iruditzen zait oso garrantzitsua dela lurra zaintzea, gure lurraren atmosfera nola zainduko dugun, eta espero dut hori izatera urrengo urtetako berri ona, buelta eman ahal izan diogula ez klima aldaketari, hori ez dago aldatzerik, baina gutxienez bai frenatzea eta hori konpontzea. Hori igual oso optimista naiz, baina nire ustez ez gara hainbeste irten behar planetetatik eta garrantzi handia eman honi. Naiz eta batzuk denor planetan begira eta garrantzitsua den ere, baina... Eta lasai, bitartean esango digute, aldien bingo gorraraziko digute Marten ura dagoela eta listo, horrekin... Bai, aldiro, bai. Esango digute eta listo. Naiara Barrado Izagirre, fisikan doktorea, eskerrik asko, bigarren kafean esan dugun zulo beltz horretan argia jartzeagatik, lehendabiziko harremana egin dugu eta uste dut, aurrerantzean ere espaziotik jasotzen ditugun berrien inguruan hitz egiteko, berriz ere joko dugula zuregana. Mila esker eta ondo izan. Mi esker zuei ere bai, zientziari tartetxo emateagatik. Egur. Egur. Beti nahi nuken bezala zuen begietan naizela. Beti nahi nuken bezala. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta horrela, espazioan hueltaka iritsi dira eguerdiko 11ak eta azken ordua ezagutzera joan behar dugu, Naiz irratiko estudio zentraletara. Egunon, Itxaso Leon? Bai, egunon, azken orduan ezagutu ditugunen artean, Pilar Garrido Podemos alduguko idazkari nagusiak ez duela bere burua berriz aurkeztuko berrautaketan, baina bere asmoa proiektua bultzatzen jarraitzea dela 2., 3. edo 4. hilaratik esan du. Hala adierazi du Radio Euskadiria eskainetako elkarrizketa batean eta hura ordezkatzeko aulkia badagoela azpimarratu du. Bere ustez, primarioetara hainbat hautagaitza aurkeztea espero duen arren, ez litzateke arraro izango bakarra ere egotea. Eta beste gai batera pasako gara, jakin dugu ere 4.788 eguzki panel jarri nahi dituela Komunion 2 enpresak Iruña Oka udalerrian. Asteazken honetan 20 eguneko epea irekiko da proiektuari alegazioak aurkezteko. Hala jasotzen du Lakuako Gobernuko Industria Trantsizio Energetiko eta Jasangarritasun Sailak argitaratutako iragarkiak. Zeinak aurretiazko administrazio baimenaren eta eraikuntza baimenaren eskaera jaso baitu. Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian zehazten denez, parkeak 2,9 megawatt nominaleko potentzia instalatua izango du eta 1,6 milioi euroko aurrekontua.
Eta guazen ere nazioartean aipatuko dugu Israeleko gutxienez 640 pertsona hil dituela 17 egunetan Gazako iparraldean operazio militarra hasi zenetik, duela urtebete baino gehiagotik, Palestinako herritarren aurka duen erasoaren testu inguruan. Atzo gutxienez beste 60 hil zituen hainbat erasotan, hoietako 54 iparraldean. Israelgo tropak eraikin osoak hegaldatzen ari dira, ospitaleak setiatuta daude eta gutxienez 56.000 pertsonak ihes egin behar izan dute Nazio Batuen erakundearen kalkuluen arabera. Informazio praktikoa ere berritzeragoaz, Leioan autopilaketek jarraitzen dute Bizkaia 6-7 Bilboko noranzkoan, istripu batengatik errei bat itxi behar izan dute eta horrek 4 kilometroko ilarak sorrarazi ditu. Eta adi, bypassa ezarri dutelako A1 errepideko 379 eta 374 kilometroen artean, beraz, tarte horretan, errei bakarra egongo da norantza bakoitzean, arretaz gidatzeko eskatu du segurtasun sailak. Eta besterik ez, oraingoz, bigarren kafea hartzen jarraitzen utziko dizuet. Osando, guk jarraituko dugu bigarren kafea hartzen, baina gauza bat eskatu behar dizuet. Gauza bat eskatu behar dieten zulei, baina berez... Julen, isiliko, ale? Oso, super isiliko behar deu, ze gure horrengo gonbidatuak, gure kolaboratzaile den. Maialen, teia bidek eskatu digu, musikarik ez. Eta letra larriz jarri digu gidoian, musikarik ez. Orduan, goiga isildu super txintxo ikaslek, eta hitz egin dezala berak. Egunon, Maialen teia bide. Egunon. Musikarik ez gaur? Gaur ez, oain, azteko ez. Bueno, baina elkarrizketa aldo euki, ez? Ose, Julen. Zer, bale. Bale, musikarik ez dugu jarriko, baina hitz egin dugu. Bai, hitzein daiteke. Bale, zergatik, nire lehenengo galdera, zergatik gaur erabaki duzu zure sekzio hastea musikarik gabe? Bueno, pues pixkat batzutan gozat ezberdinen berdialako, despertzeko, hori alde batetik. Eta bestetik, ze ez nun nahi sorpresa gorde nahet. Ez nun nahi hasieratik jarri ja musika. Ados. Ze bestela gero, wow efektori galdu iten da. Eta nola aurreko hastian ja aurreratu nun, ze diskan inguruan jardungo nun nahi musika aurreratu baita ere. Orduan, hori, gaurkoan ilusio berezia egiten dit diskontaz hitzeitea. Ez da egite esan japonerazko ahoskeran edo gurean, ez den nahi insultantea izan. Bakizu atzo asko oroitu ginela zurekin, Maialen? Espero zerbait honengatik izatea. Etorri zelako Harry Fernandez, eta nola Dragoi Bolak 35 urte bete dituen, eta Dragoi Bolaren bikoizketak, eta horretaz aritu ginen, eta orduan jarri genuen, 35, Julen bai, 35. Jarri genuen, aritu ginen, musika, Harry etortzen denean, inigo galdetu zen, Harry etortzen denean, ze musika jarriko diogu? Esan genuen, City Pop jarri behar dugu, eta ordan, Begira, ze ondo. Ospatu zen Donostin, ez? Egin zuten ekitaldi bat Donostin, jotzen zeuden bi king jonu noin dela aste batzuk Donostin baita ere. Ez que ze txikia dan gure herria, Eneko eta Jorgekin, bai. Eta de hecho Jorge estremeñoa dela euskeraz abestuzun. Así que meritu handia daukala iruditzen zait, baina bueno. En fin, gaurkoan Kasiopea. Oso bat dator gaurko irratsaioko ariarekin, zaritu gara NASA, ESA eta espaziontziak eta Kasiopea da konstelazio bat. Beraz, gaurkoan oso lurtiarrez gaur gaude. Zerutiarrak. Galaktiko. Galaktiko, hori. Oso galaktiko gaude gaur, bai. Kasiopea. Japonierazko ahoskeran Kasiopea. Ez dakit, ezaten dute indarra handiakin, baina... Hori japoniera edo euskalduna? Bai, antzeko. Ez dakit. Baina ez da kasi, baizik eta kasi. Hori ziur. Ordon, Kasiopea. 1989ko album bat, hori Kasiopea taldearena. Atera zuten lehenengo diska izen taldearen izenarekin. Eta net labur eta bizkor esplikatu talde honen nondik norakoak, ze gogoratzen zeate Yellow Jacketzen inguruan hitz egin unean nola oaindik martxan dauden. Bueno, Kasiopea ere, bai. 45 urte eta gero martxan daude. Bai, ez dia hasierako berdina, hori noskiz, denborak aldaketa asko ekartzen ditu, baina fundatzaileek jarraitzen du bere musika egiten da, azkeneko diska aurten atera dute.
Así que martxan, eta ez da maten du jarraituko dutela, Osea, oso ondo. ez dago geldiunerako momenturik. Baina, klaro, honek esan nahi du, talde oso iraunkorra izan denez, lan asko duela, eta ez dute lan nahi, lan guztia analizatu, ze zinezkoa da. 36 album daude. Wow. 36 album daude, bai estudiokoak eta bai zuzenekoak, eta baita ere daude bideo pila bat, zuzenekoak audiovisual, bai? Ikusi daitekena, gomendatzen dizuet asko YouTubeen ikustea, benetan, ez dakit, interesgarria da ikusteko, batez ere estetika. 80ko hamarkadako bideoak ikusten malen baituzue, estetika hori, eskean zerbait berezia ikusteko, baina bueno. 36. diskoa grabatzera doan musikari bat estudiora doa, Etxeazpiko tabernanako izan kafe hartza doan bezala, ez da? Bai, zerbait pentsatzen dut baietz, osea, a la oficina, bai. Bai, pentsatzen dut baietz, baina supongo hortik datorrela pasioa ofizioarekiko, ez? Dana lehenengo eguna, osea, lehenengo diska balitz bezala afrontatzea. Hauen orduan pasiopea izango da, ez da? Uen bai isiltasuna. Espazioko zulo beltzera bidaleko nauzu, ez da? Ez, zupakarrik jungo zen. Bai. Banoa, ja, bidean nago. Begira dauek ikusita, bidean nago, lasai, Bueno, en fin, talde honek 5 etapa ditu, oraingoz, Euskalo, hemendik urte batzutara zenbat ditun ja. Lehenengoa interesatzen zaigu batez ere, Casiopea First, 1976tik 89. Jazz fusioa egin dute gehien bat, eta Yamaha kantolatutako talde txapelketa baten emantzian ezagutzera, 2 urte jarraian aurkeztu ziren, ez zuten irabazi, baina eksposizio puntu hori izan zuten, eta 79an kaleratu zuten lehen diskoa, eta 83 arte ez zuten lehenengo mundu bira in. Baina, bueno, esan behar da, 4 urteren buruan mundu bira egiten zaudela. Ez dagoela batera gaizki. Bere biziko arrakasta izan zuen taldeak hasieratik. Bigarren etapa, Casiopea Second, eskola deitzen dira, ez nago ni asmatzen, 1989tik 2006ra. Esan behar da, lehenengo etapa hontan 13 diska egon zirela, eta bigarren etapa hontan 16. Osea, lehen da biziko 13 urteetan, 13 disko. Urteko disko bat. Oia, de hecho, urte berdinen 2 diska kaleratu zituzten. Bat, otxoian da bestea azaroan. Kasi galaxia ematen du, besteak 17 urte dira eta 16 disko dira. Urteko disko. Hori, gero horren ondoren, hiato bat dator. 2006tik 2012ra, nun taldekidek euren proiektu pertsonalak garatu zituzten, pixka bat edo, baitare arrakasta gehiago gutxiagorekin, baina hor hiato bat ontzan, Casiopea etzen mugitu. Baina bueltatu zian, 2012an, 2022 10 urtez, eta hor 5 album, produkzioa pixka bat jeitxe egin da, ez zer pasatzen. Baina, ez zerbaitola destakatzeko, lehen emakumea taldean. Epa. Aberizena, Kiyomi Otaka, teklista, pianista. Eta azkenik, Casiopea Force, 2022tik gaur egunera arte, jarraitzen dutela, eta ja 2 album kaleratu dituzte, azkenekoa aurtengo urte hasieran. Entzun eta pur bat, eta baidaka galaktik zentzu bat, eta etxo bai da zerbait taldearena urte guzti hauetan zehar, estetika hori edo soinu mota horiek mantendu dutena. Bai, demora guztian dakazu sentsazioa, makina rekreatibo baten aurrean zaudena, horrelako zerbait, bai. Bale, baina guri interesatzen zaigu lehenengoa. Hori, guri lehenengo interesatzen zaigu, lehenengo diska, igual honena. Baina, ez da zer pasatzen nire iritzia da, besterik gabe. Aurkeztuko dizuet nortzuk dian musikariak. Issei Noro, dela gitarrista eta taldearen sortzaile eta liderra, eta baita ere kompositore nagusia. Minoru Mukaia, pianista, 2006 arte egontzan, osea, first eta second etapetan, oso tipo xelebre, da Japoniako tren geltoki guztietako jingelen komposatzailea. 200 jingle baino gehiago, osea, ditu 2 pasio gizon honek. Musika eta trenak. Eta, de hecho, garatuzun 2006tik aurrera, enpresa bat, bideojoku enpresa bat, Train Simulator. Eta oso aberatxain. Egia da, Japonian trenen kontua oso frikia dela. Bai. Trenen kontua oso frikia da orokorrean. Osea, ze trenen zaleak oso zaleak dira orokorrean. Baina Japonian, goizan ginenean, gogoan dut, trenean sartzen ginen, eta trenak idatzen doan pertsona ikusi egiten duzu. Leio txobatetik ikusi egiten duzu. Eta trena martxan zioala, keinuak egiten doaz, 1 euro.
Claro, ez iztarrak eskuekin keinuak, seinalatzen dute zerbait, gauzak esaten doaz, eta baina gizono bakarri du hor, ez du itakit. Baina bere fanak ditu. Zuk ez dituz ikusten, baina bere fanak ditu. Bai, noski, gu ere flipatuta geratzen ginen. Bueno, gizon honek Minoru Mukaiak daka bere train simulatorra, bere bulegoan, eta egin ditu Japoniako tren geltoki guztien jingelak. Eta saiatzen da tren geltoki bakoitzerako, baldin bada gazte asko ibiltzen den tren geltoki bat, pixka bat, más aktualizado egiten, edo baldin bada toki tradizional bat, soinu tradizionalagoak, eta 7 segunduko musika egiten du, esaten dira 7 segundu, ez dira gehiago, eta horta dedikatzen da orain. Baina, oin dela, 2006-tik. Baina, bueno, da pixka bat, iruditzen zaitu oso xelebrea, datu kuriosoa, baina, bueno. Niari nintzen begira, Isai Noro, dela taldearen sortzaile eta liderra esan duzu, zenbat urte dituen, ez? 70 67. Bai, ditu. Eta pentsatu, Jubilazioa. Horretan aritzen betxatzen, 67 urte ditu, baina, erretiro hartzeko. Bueno, jelu jaketzekoek 72 dituzte. Bai, musikari bat erretiratzeko edo hiliten da, edo... Bai, eta Toni Benetek jarraitu zuen abesten Alzheimerra jota zegoenean ere, bai. Bai, ez dut esaten ja erretiratu behar dutela zerretirenik direlako, baina, ja. Esatezula, gorputzak agian ez, ja deskantxu bat eskatzen du. Jarraitzen dut, Tetsuo Sakurai, basista, lehen etapan egon zen, 89 arte, eta Takashi Sasaki, bateria jolea, lehen 2 albumetan egon zen, eta egia esan behar da, taldetik da gutxien egon dena, ontzan 3 urte, eta taldetik bateriaren postua egon da oso aldakor. Hau talde askotan gertatzen da. 6 bateria eukituzte guztira, horrelako zerbait. Julenzuk, argi izpiren bat, guretzako? Zergatik gertatzen daude, talde askotan entzun dut, gehien aldatzen dena bateria dela. Ez dakit zergatik. Akaso, ez dakit, baldin badago taldeko lider bat baldin badago, eta bateri jole baten estiloa espazaio gustatzen edo hori izan liteke. Gero pertsonak ere pertsonak dira, eta batzuk jarrera edo izaera ezberdina daukate, batzuk ezkontzen dira ondo taldearekin, besteak ez, eta horrek ere, ez dakit, taldea berak lehentasuna serie ematen dioren arabera, Adibidez, badakit bat gaixotasunagatik retiratu zela, oso denbora gutxi ontzen, ez dakit ontzen 5 urtez edo, eta hori, gaixotasun bat egatik utzizun. Baina adibidez, lehenengo honek utzizun, beak utzizun, taldearen komplexutasuna murriztu egintzelako. Musikaren komplexutasuna murriztu egintzelako. Eta ia etzan bere roioa, eta utzi intzun. Aspertu egiten zen? Bai. Hola, hablando claramente, bai. Hori honi bakarrik gertatzen zaie. Oso koherentea bere artearekiko. Bai, hori da. Bai. Eta gero bereak bere gauzak garatu ditu, baina gehien egon dena Akira Jimbo, uste deitzen dela. Bai, hori da, Akira Jimbo da gehien egon dena 10 urtez. Eta 45 urteko historian, edo 40 luze urteko historian, hori 6 bateria egon dira. Así que, bai, postu hori ez da egon oso egonkor. Besteak gutxi gora bera más o menos antzeko mantendu dira, baina egia da 2012 taldea guztiz ezberdina dela. Eta bueno, gazteagoa ematen du hori bai. Baina gero baita ere esan behar da, ez dakit, oso ondo zahartzen dira japoniarrak orokorrian, eta ez dute hain zarrak ematen. Pelazo daukate batzuek, begiratu dut. De hecho, gomendatu behar nizun Goiuri, T-Square taldean gitarrista, zekindik guapua iritze zaitadana, baina gitarrista? Bai, ilea, oso polita dauka, bai, T-Square. Bai, bueno, sin más, nahiago eto hain musikan zentratzen baldin batzea. Vale, barkatu. Honekin, hau ja, kontatu nahi nuna, guazen musikan zutera. Aguain bai, Ez zaudete prest intensidaderako. Oso disko intensoa da, así que Julen, jarri ondo kaskoak, ze gustatuko zaiztu nik uste. Adi, eta guazen entzutera. Vale, Time limit. 2, 1...
Ze iruditzen. Eta hau zen abestiaren lehenengo zatia. Nik entzun ditut hemen. Espaziontzia aireratzen, estralurtarrak, izar rieskorrak, dena zegoen hemen. Fijatu zeatea bestiak ez dula euki deskantxo une txikiena. Ez. Zan demo zuan, bakoitzak solo bat ingo bazen bezala, pianoa guain, guain trompeta guain, sexy. Hori, bai. Intensidadea, hasieratik bukararaino. Bueno, pues hori da disko dana. De hecho, daude bi balada, diala balada lehenengo 10 segundutan, ze gero ya, se les bala hoia, bai, osea, ez da balada bat. Osea, bilakatzen dira gauza oso intensoak. Bueno, pues diskoa horrela hasten da. Hau da diskoaren aurkezpena, hau da taldearen aurkezpena, gomendatzen dizuet, topatu dezakezute, YouTubeen, zuzenekoa, 79koa, jotzen dute tal kual, Osea, haize gabe, baina beste dana, abiadura berdinean, nota berdinean, osea, da ikusgarria ikusteko. Ikusten ari naiz, japoniarra pixka bat nolakoa diren ikus jakin da, nota bat utxe egiten bat imazuten, kontzertu eta gero gau oso hor, eman berri izan. Da zerbait oso kontagiosoa zelako pozik dauden, irribarrez daude hau jotzen da, osea, ez da esfortzua. Ez da esfortzua, irribarrez daude hau jotzen. Enbidia izugarria ematen du, baina, bueno, asuntoa da. Taldekideen aurkezpena da. Hasieran bateria entzun dugu, gero basistaren linea hori dala, bueno, ez dakit. Ez dakit da, izugarri virtuosoa, nik uste dala hitza, oso virtuosoa. Teklista entzun dugu, hau trenen txoro hau, eta gitarrista entzun dugu, ba hori, bakoitzak indu bere aurkezpena... Trenen txoroa, Bai, trenen txoroa. Bai, da, minoru mukaia. Gaina, eske aurpegi ere oso, Berto Romero nantza daka, baina betorreko gabe. Bueno, en fin. Nere bai, eske gira da, zenbat melodia daude? 45.000 Ez, daude bi melodia. Dago, basistak egiten duen linea, naiz eta baxu linea izan, melodia ere bada, eta de hecho ez da isiltzen inoiz, eta gero daude aizeek egiten dutena. Aizeena gorde buruan, bale? Ez daztu, ze gero bukaeran berriro hitze egingo dut beraietan. Eta erritmoaren gakoa da, hori da, noiz bukatzen dira esaldiak, fijatu zea? Noiz bukatzen dira esaldiak, bukatu berrean taka, ez? Konpasaren hasieran bukatu berrian, bukatzen dira hemen goian, taka, hor goian bukatzen dira. Hori oso zaila da, eske oso zaila da hori ondo kuadratzia. Ze izan berdezu, ziru jaua bezain prezisoa hori ondo iteko. Eta abesti dana, oza, abestiaren gakoa, da hor bukatzen dira esaldi danak. Danak. Eta eske oso zaila da. Orain ulertzen hasi bateriena. Bai. Jozu hori. Jo, hemen nik uste Takashi Sasaki dala maixua huiten, baina, bueno. Entzun dezagun jarrita dakaten bigarren abestia, Midnight Rendezvous. Itxoin, gaur ere inglesez daude, ze itzulpena topatu behar izan dut, ze por supuesto ez dia inglesez, japonieraz dia, baina, klaro, ez dakit nola dian. Midnight Rendezvous. Hau da, taldearen hitetako bat. Zaizu iruditzen pixutxuagoa dela. Bai. Pixutxuagoa da, baina... Pausatu. Hori, pausatu. Poso goio gerekin. Bai, baita ere metronoma pixkat jeitsi dugu, ez? Baina aurrera kadoa demora guztian. Osea, ez da atzean geratzen. Osea, gogoratzen zeate ingenunian D'Angeloren inguruko programa nola entzun genuen gustatzen zitzaiola tempoa superratzean eramatea eta Questlove bateriak zekala hor movida. Hori da tempoa atzera botatzea. Bueno, pues hauek
naiz eta tema pisutxua izan, aurrera doa. Osa, bitaren aurretik edo bitaren oso gainean doaz. Oso estu dijoa ritmoa. Eta nik uste bai dela jazz fusio japoniarraren ezaugarrietako bat. Ez dela atzean gatzen, baizik eta demora guztian aurrerakako sentsazio hori daka, pues hori, intensoa delako demora guztian. Bestalde baitara aipatzeko melodia superargia dela. Ez da bat ere komplexua, gitarrak egiten du, abestu daiteke oso errex, baina bueno, orain nahiko nuke entzun pianistak, teklistak eta bateriak daukaten elkarrizketa teklistaren soloan zeharrea ze iruditzen zaizuen. Zen ikuste gauzabek nahiko zailak diala lortzea. Uste dut, hau dela. Guaia, Bai, oso. Bateriak izten dizkio esaldi danak pianistari, eta gero pianistak zerbait erritmiko, zentzu erritmiko handiarekin egiten dunean zerbait, baita hor dago. Markatu egiten dizkio. Gauza hauek dia, bi garun konektatu dianean, ordu asko jota gero, gauza hauek magikoa dia. Eta zuzenekoan ere egiten dute, hor pena pixkat hartu nun, ze pentsatu nun, izan da, zerbait magikoan ez da berriro gertatuko. Ez, zuzenekoan berdin egiten dute, zuzeneko hortan gutxien, ez? Baina beste zuzeneko batzutan pentsatzen den desberdin ingo zutela. Eta orain baterian inguruan hitz egiten, Takashi Sasaki, entzun dezagun abesti honen bukarean egiten duen solo moduko bat, solo gehitxiera, eta nik uste dala pertsona hau taldeari magic touch ematen dion, sofistikatzen duna edo taldea benetan virtuoso bilakatzen duna, ze bateriak egiten dituen gauzak, niri iruditzen zaizkit zerbait berezia, baina, klaro, ni ez naiz bateria jola, orduan ezakit, zure iritzia nahiko nuke jakin, baina ea ze iruditzen zaizuen. Osa, igual ez da munduko solo izugarriena, baina ez dakit konturatu zareten, baina melodia egiten du. Bai, melodia egiten du, bateriakin soloa egiten dagoen aldi berean. Hori oso zaila. Hor dago denetik, teknika dago, musikalidadea dago. Hori da, eske hor dago dana. Hor dago dana eta, pues, dago energia mota bat, abesteri ematen dio, ez dakit nola esplikatu, abestia pausatua den hortan eta pisutxua den hortan, bateriak ematen dio aurrerakako sentsazio hori, hainbeste redoble sartuta, ez dakitzen bat ghost note. Hori da, baina egiten du ghost notekin egiten du nolabait betezea, gero platerekin ireki egiten du, eta gero berriz ere bomboarekin eta ghost note horiekin, berriz ere itxi edo... Bai, eta gero baitara duka, esaldi musikalaren aurreikuspena, eta nola hasten den kontrako kolpeak jotzen, badakielako esaldia bukatuko dela kolpe hortan. Osa, gauza horiek, eske gauza horiek ez dira, derrepente iten. Eta ona izatea. Hori da, ona izatea. Eta esaten dute, Akira Jimbo oso bateria ona izan zela taldearentzat, baina ez da Takashi Sasaki. Baina ulertzen da, aspertu zerrat, akaso besteen maila apurba jetxiko zen, eta esango zuen, ni, banoa. Bakizu ez pasatu zen, gogoratzen zarete City Poparen inguruan itzen genunean, zan popa. Eta Kasiopea ere aipatu nun City Pop talde bezala. Bueno, baina eske talde honek, 80ko hamarkadatik aurrera, bueltatxo bat emantzun, jirito bat hartuzun, popifikatu intzan. Eta Takashi Sasaki aspertu intzan hor. Osa, simplifikatu intzuten pixka bat musika, eta honek zentzun ez nik edo jazz fusione, bezerrez. Eta horretik, juntzan taldetik. Taldea oso nahi izaten jarretuzun? Noski. Baina, diskontan dago punts berezi bat, edo dago magia puntu bat bestek egiasen nire iritzi pertsonalean ez daukatenak. Baina, bueno, sin mas. Hau da, nire iritzia, eta jazta. Gero ja da, 56 diskoak entzun eta erabaki, baina, bai, bueno. Jarraitu ezagun Farragoirekin, hau da, nire abesti gogokoena, diskotik, da bukle bat.
Da abesti bat buklea dena. Eta entzungo nahet entzutea, gaizareten entzuteko. Lehenengo 10 segunduetan nola aurkezten dian pertsonai guztiak, diala lau, bateria, gitarra buklearekin, basua eta sokak, baina soka ritmikoak. Lehenengo 10 segunduetan. Eta gero ia introa dator. Entzun, abertze iruditzen. Bueno, gero buklea dator. Lehenengo segundo hauetan, oinarri guztia ezarri da, bukle aurrera doa, eta demora guztian, fijatu zate, demora guztian berdin entzuten dela, baina esaldi bukaeran, tuku-tukupa itxi iten da, eta berriro hasten gara berdinarekin. Bueno, pues orain dator, bigarren osagaia dela sokak, beste soka kapa bat, baina hauek melodia egiten dute, ez dute ritmoa egiten, entzun dezagun. Hau etxe. Eta azkenik, melodia nagusia dator. Dala Far Away 3 kortea hor, Goiuri. Bai? Eta ea zer iruditzen zaizuen melodia. Entzun dugun guztiarekin konparatuz, ea zer iruditzen zaizuen melodia. Ez dakit fijatu zareten, baina melodia dia 4 nota. La, sol, do, la... Jazta gehiago. Osea, buklea da superkargatua azpitik, eta melodia dia 4 nota. Jazta. Eta jazta da besti guztia horrela. Eta sokeek egiten dutena da melodia nagusi honi kontramelodia bat. Eta orduan aberatsago geratzen da guztia. Abestiek jarraitzen du, eta esan oso garapen polita daka, eta gomendatzen dizuet, Far Away, da diskako 5. abestia. Gomendatzen dizuet entzutea, ze egia esan super ondo garatzen dute. Eta gero dator gitarraren soloa, eta gero noski pianoaren soloa, ze bere melodia da, bere abestia da. Eta da zerbait gomendatzen dizuetana, baina iruditzen zait oso ondo eraikitzen dutela buklea, karga erritmiko handia emanez, eta hori bateriak... Kolpeak dira, gehiago. Horia, kolpeak dira. Eta melodia dira, osea, karga erritmiko handia dago hortan, melodia dira 4 nota. Eta orduan ez zaitu nahasten. Oso argi daude geruzak. Eta kompositiboki iruditzen zait super ondo dagoela. Naiz eta simplea izan, ze bukle bada, baina eta berriro errepikatzen dana, dago oso argi eraikita eta geruza danak entzun daitezke perfectamente adi egonez gero. Eta horreitik gustatzen zait asko abestia, eta iruditzen zait diskoan kontraste bat ematen dula, kontuan izanik zelako komplexua eta intensoa dan orokorrian. Baina, bueno, en fin. Oso guai dago, Ni gustatzen naiz. Pues begira pila bat busten naiz, bai. Eta azkenik Black Joke. Da diskako azkeneko abestia, introa entzun, eta abertza iruditzen zaizuen. Ni zoramen bat iruditzen zait intro hau. Hau da Black Joke. Ez da zer pasatzen den basu onda baterian artean, baina hor dago elkarrizketa bat, zoramen bat, hau da introa. Ez ki pentsa nola dana bestia. Elkarrizketa baino gehiago da, goizoko 4etan taberna batean musika topera dagoela 2 lagunen arteko izketaldia. Garrasika, ez? Garrasika. Bai, baina ulertu iten dia, Haiek ere, bai. Bai, horreitik esateat ulertzen diana. Entzako psikodelia puntu bat dago, Nik irudikatu ditut labazko lanpara horiek. Bai, baukarroi, bai, uneko. Ez que, 79. urtea da, ez dezagun aztu, bai. Guazen entzutera melodia, baina ez dut nahi melodia entzutea, baizik eta akompainamendua entzutea nahi dut.
Ados. Eta erne egon zaizeak dia, ja, pista mandet. Bueno, orain nahi dut entzutea, time limit bigarren kortea, haizeak berriro entzuteko, eta esango dizuedana da, haize horiek hemen ja entzun ditugula. Lehenago. Estres hau. Nik ja ez dakit zertan fijatu behar nahi zen eta zertan ez, Eizek ezagunak egite zaizkizue? Osa, lehenago entzun ditugu, eirek ez, baina zubiek bai. Ui, ama. Ze gustorari den gu sufritu arazten, guri sufritu arazten. Venga, entzun dezagun urrengoa bestia, Ez que gidoian jartzen duena da. Ikusi duzu. Katxizamar. Jarri zazue urrengoa bestia, goiuri mesedez. Esferikal, za? Baina beraiek zirela esatera ninduan, Gogoratzen zatea bez, temazo hontaz. Bueno, ez dakit gogoratzen dezuten abesti hau, baina Brecker anaien inguruan hitz egitera etorri nintzanean, komentatu nizkizuen edo aurkeztu nizkizuen Brecker anaiak. Ze sorpresa hartu nun, disko honen plantilla irakurtzen egonian abuztuan, haizeak Brecker anaiak ziala konturatu nintzanean. Osea, eske postu nintzan, ze esan nun, eske klaro baiet, eske noski baiet. Hau behartzuten, ez da? Bai, hoi da, 75an Brecker anaiek atarazuten behaien lehenengo diska, deitzen zala The Brecker Brothers. Ta, de hecho, lehenengo abestia, Some Skunk Funk, hola deitzen dela, dakate rollo superantzekoa. Eta disko hau da 4 urte beranduagokoa, ez da hainbeste denbora. Ez dakitena da, noiz da nola ezagutu zian. Eta ez ez union topatu. Ez. Nere teoria da, lau japoniar hauek zian ikasleak. Batez ere mukaia, oza, 22 urte zituzten, 22, 21, 20. Bai. Nere teoria da, Brecker anaiek ja gira mundialak egiten zituzten. Eta ikustera joan ziren. Eta nik uste Japonian zeudela, ezagutu zituztela nola bait, eta kolaborazio bat edo eskatu zutela, baina zuk pentsa zer dan, Brecker anaiek ja instalatutako bi artista zure lehenengo diska neotea. Ez que, nahi lokura bat, iruditzen zaitu, zelako ona izan berdezun talde bezala, Brecker anaiek ja, zure lehenengo diskan partertzeko iruzpalaua bestitan. Bai, ze haiek etziren edo norekin. Hori da. Arituko. Eta, bueno, Brecker anaiak Randy eta Michael Brecker David Sanbornekin. Dala saxofoi altua, ze Michael Breckerrek tenorra jotzen du batez ere. Eta Randy Breckerrek trompeta. Eta konturatu nintzanean crossover ontaz, izan zengo, baina eske hau da perfektua. Eta kontua da, zuk entzuten dezu The Return of the Brecker Brothers 82an, eta diskonen oso antzekoa da. Osea, entzun degunaren jeitsiera intro honen hasieran time limiten teklauak berdin egiten du. Osea, badaude elementu batzuk, esaten dezuna, eske Kasiopean fanak zian, eske ziur nago. Osea, igual ez zuten jarraitu eguneko un bide dana, baina parte hartu zuten, gustatu zitzaien eta mantendu zuten talde hori euren radarrean nolabait. Eta Dirty Loops ekarri nizuela aurreko zearen bukaeran, baita ere Kasiopea taldearen fanak dira. Eta, no se, iruditzen zait disko honek, dala altxor txiki bat, hor, Japonian dagona, eta oso jende gutxik ezagutzen dula, ez zitela gaizki iruditzen eguneko egun ze horrela,
Ez da agortzen disko hori, ez da agortzen vinilo hori, baina ja super garestia dela eskuratzeko. Eta entzun, Kasiopea taldearena, investigatu YouTubeen dauden bideo danak, ze benetan graziosoak dira, dakate koreografia pila bat, gainera, taldeak, dantzatu iten dute, jotzen dauden bitartean, dala oso zaila, batez ere kontan ukitzen zer dauden jotzen. Noiz da zure urteetetza, Maialen? Birak trenen. Uztaiak 29. Birak trenen egiten. Denbora ematen digu crowdfunding bat egiteko. Maialeni edizio berezi vinilo special edition bat oparitzeko, Joder, pues, bai. kriston ilusia ingo ziten, egia esan, zitot gezurra esango. Uztailera eta esan da. Benetan garestia diala, Osea, vinilo bat onda 50 euro, no sé yo. Osea, bigarren eskukoa, hirugarren eskukoa, euskalo, baina... Osea, ara jun berde, eski igual merki bat atzait ara jutia. Bueno, jena orain momentu aproposamen da... Orain? Japoniara juteko orain, Udazkenean? Zeharengatik, Txampona euroa eta jenaren arteko zeharengatik. Begira, dazkat pare bat lagun handik Leicester azaroan doazenak, esan beharko diet, juntzaitezte vinilo dendetara edo zerbait, eta akopio hain, bestela. Hori da. Baina, bueno, hori, pues Kasiopea entzuteko superguai dagola. Eta bukaeran azkeneko abestia jarri zuet, Asakaie dala Mint Jams diskako abestietako bat. Mint Jams ere gomendatzen dizuet, 82 urteko diskoa, dana zuzenekoa. Osorik. Así que, eta mermelada tarro bat. Así que, gozatu. Ba, eskerrik asko, Maialen Tellería, asko gozatu dugu, asko gustatu zaigu, deskubrimendu hau, eta... Ian bateria salgai jarri dute. Pentsatzen nuen zabertzen nuela, kurrikulumua, bota behartzen nuela talde honetan. Salgai. Laizter hasiko dira bateri berri bila. Danak, salgai, dazkotan traste guztia salgai. Merke, merke. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Benetan zu nongoa zara, benetan nor
bidaiatu dugu espaziotik, espaziontziekin, bidaiatu dugu espaziotik eta Japoniara musikarekin, eta orain pixka bat serioago jarriko gara, naiz eta aurreko gaiak serioak izan diren, azken asteetako gertakari baten berri eman nahi dizuegulako. Bueno, esan bezala, gai serioa da. Astebete pasata gaur Samuel Luisen hilketaren epaiketan haseratikan. Orain dela 3 urte hilketa bat gertatu zen A Coruñan, hilketa hotz eta homofobiko bat, eta orain jarri da prozesua martxan, eta gau hartako gertakariak ez dira entzuteko samurrak. Eta 2021ko uztailaren lehenengoa izan zen, pandemia ondoren gaueko aizia, zabaldu zen lehen eguna Galizian, eta 10 hilabete erdiren ostean, jendeago gotxu atera zen kalea, eta aspaldiko partez, parrandago hori asetzeko atea zen jendia. Egun horretan bertan, kalera atea zen Samuel Luis izeneko 24 urteko gazte Galiziarra. Hau urtebete zuela, Brasildik A Coruñara mugitu zen, eta bertan bizi izan zen, bere bizi osua. Eta, esaten zutenez, pertsona lasai eta pasifikoa zen, kongregazio evangeliko baten parte zen, eta gurutze gorriakin kolaboratzezun. Hortzako teknikaria izateko ikastena izan, eta erizain laguntzaile bezala itezun lan. Orduan, pandemian nahiko estrauta bileko zen, lanez beteta, eta orduan, parranda eta zen. Hori, esan bezala uztailaren 2 ostirala, izan zen lehenengo eguna, lehenengo egun izan zen uztailak batean, eta esala jendea kalera, eta uztailaren 2 izan zen ostirala. Lehenengo parranda egun ofiziala. Hori da, bigarren aldiz, kaleak jendez bete zianak. Samuel Luis, atea zen aurreko egunean, hori da, ostegunean, parrandara, eta urrengo egunean berri izateatzea erabakizun, Elanden izeneko pub batean, A Coruñako Riazorreko paseo maritimoan kokatuta zeona. I know you're thinking I'm heartless. Gaua lagun talde batekin igarozun, goizeko 3 aldera arte, ze hor izan zen itxiera ordua jarri zuena autoritatek. 3:10 gutxi aldera, Samuel bere lagun Lina kinatea zen pub kanpora, eta erretzera, eta Linaren bikotekio esan, Vanessakin bideodei bat itea atea zen. Lokaletik atera eta pare bat metrotara juntzean Buenos Aires izeneko etorbidetik gertu, eta haien lagunak pub barruan gelditu zian. Get too close to you, even when I mean the most to you, in case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me. Linaren bikotekide Vanessak esaten dunez, Samuel oso pozikzion, ustairen 3 berriz naizulako atea, gonbita iten ez zitzaion ateatzeko baiekin, oso ondo izala pasatzen, eta hori, pixka bat hori zan ambientea. Hala ere, gaua pasartea kontatzen eta barreta algara zeuenean, erakusteko, behaiek kokatuta zeuden lekoa erakusteko Vanessari, Samuelek mugikorra hartu zuen eta aizitzaion erakusten ingurua. Ingurua, ez? Bai, oso oikoa bideodei batean zaudenean, begira non nagoen, hemen ezkerretara eskuinetara Eta hori, kamarari buelta eman zion, eta justo hori entzunean, bikote bat aizan pasatzen mutiletan eskagazte bat behain paretikan, eta, bertxio bat egionez, mutil hori, bikotekide bat, aizan pasatzen, eta kruzatu intzitzaion, betu zion Samuele, eta zantzion, zaizea, nik grabatzen, mesez kendu hori, ez dakize? Pentsen horrek pentsatu zuen, bideodia beharrean, grabatzen ari zela. Eta hori, modu oldarko batez, ez grabatzeko esatari hasi zitzaion, eta esaldi bat, asko errepikatu duena guain epaiketan, esan zunaiz, oparas de grabar, o te mato marikon, esan omentzion mutilonek Samueli, eta hor, pixka bat, liskar handi bat sortzen hasi izan.
Eta hori, gainea, etzan egia, etzan grabatzen nahi, esan duen bezala bideoi bat egiten nahi izan, eta gainea mugikorra etzekan Samuelek, Linak zekan, beren eskakin hitzeiten ari zalako. Eta, bueno, pixkat hortikan joan asuntua, o paras de grabar o te mato marikon, esaten du testigantzan arabera beste mutil batek lepotikan heldu ziola Samueli eta amenazak esaten hasiritzaiola. Eta hori, Linak eta bere bikotekidea, Banesak oain adirazi dutenez, Samueletan inoiz lotxatzen bere orientazio sexualagatikan, eta honek esan ziola marikon deke. Eta hori esan ondoren, Pero, eraso homofobiko horri aurre egin. Hori da, beak etzekan ningo lotzaikan, eta esan zio marikondeke, eta honek bestia olartu eta ukabilkada bat eman zion. To call for hands of above, to lean on, would it be good enough? Eta, bueno, momentu horretan Linak oio egintzun, beldortuta, eta bideoiaren kamera gelditu gintzen, lurra eruditzaion mugikorra, eta baina, bueno, alare mugikorretik entzun itesan hoa indikan audioa, eta Vanessa bestaldetik entzutena izan gertatzen izan dana, eta beak esatezun arabera, entzutezun momentu hortan Vanessak adirazizun, utziozun, ere laguna da, eta olakoak esaten hasi izan Lina, definitu nahian, baina bikotekideko beste neskak, netzion utzi defendatzen edo liskar horretan sartzen, eta orduan gehiagoa juntzan. Would it be good enough to call for hands of Alare, bueno, momentu hortan inguruan mutil gazte bat zebilela esaten du eta horrek erasoa gelditzea lortu omentzun, orduan Samuel hor gelditu zen arpegia teritxuratuta, Lina ketzekin zer eta lasaitzeko sozein nahian, bere mugikorra Samuelek eskatu zion, bere mugikorra bilatzeko mesedez, eta orduan Lina inguruan hasi zen mugikorra bilatzen, baina horrelako baten Samuel mutil erasotzaia gelituzun mutil horrekin zeola, ikusizun nola jende pilu hasi zen korrika berondikan pasatzen, begira altxatuzun, eta ikusizun Samuel korrika, eta juntzan atzetik, eta iritsi zanako lurrian zeon Samuel, eta jende zinguratuta zen. would it be good enough? Hori, esaten du guandikan ez da oso garbi zenbat metro zentzian, 110, 210ko persekuzio bat izan zala, bera lurra erori arte, eta bueno, harrapatzean inguratu, eta izugarrizko ostika da, eta jipoitua eman zioen konorteri gabe utzi arte, marikonde mierda oiukatzen jendia, esaten duen 12 pertsona inguru egontzian bea inguratzen, hori da. Eta esategu ere bai, hau dana testigantzakin da, ez dago bertsio ofizial bat indikan, baina esaten danez Samuel altxatzen zaiatezan, eta alare lurra botatzen zuen, eta, bueno, hori. Eta gero poliziaren ikerketa dionez bai, gutxienez 4 pertsona jarraitu zuten Samuel jipoitzen, naiz eta ikusi ezin moitu zeola eta konorteri gabe zeola. Cruzó sin que nadie le enseñara un solo mapa. Erasori 15 minutu ingurukoa izan zen, eta paretik jendea pasarren gutxi batzuk atrebitu zian beha laguntzen, ikuste zuelako minoria bat zala eta oso zaila zen hor barruan sartzea, baina alare, bueno, horietako bat lagundu zion bat izan zen Ibrahim Adiak Senegaldarra, eta beha kontatzen unez, hori etzan sekula esomendu horrelako ezerre ikusi. Eta hori, erasotzaileak jarraitu zuen, ikusi arte ez dela mugitzen Samuel, bildurtu entzian ez dalako mugitzen, eta korrika ies egin zuen. Usar las teclas del piano del salón. Solo quieren marionetas. Itarte horretan ambulantzia iritsi aurretikan, hainbat herritarren laguntza izan zuen, eta hauek testigo bezala deklaratuko dute, Lauterdik aldea iritsi izan ambulantzia, eta ordura arte sorosten saiatu zian pertsonaiek, baina, bueno, alare larritasuna ikusiz, Akoruñako Ospital Unibertsitatea eraman zuen, Samuel, eta saiakera, ordu batzuk gero hil egintzan Samuel jipoiaren ondorioz.
Para la inocencia que critican. Oh, ay, amor, amor. Unos tienen hambre. Poliziak ikerketa segidan irekizun, eta azkar bai estatu zituen mugikor seinalen bitartez erasotzaileak zein izan zean, eta gehienak hain nagusiko hasian. Naiz eta bi, konfirmatu zanez momentuan, esatu zuen adin gabekoa zela. Eta hori, separatuta interrogatu zituzten bakoitzan bertsioa kontrastualizateko, baina, bueno, libertade baten gehiatu ziala esaten dute. Eta hainbat lekuko elkartu zituen, inguruko kameretako grabazioak hartu, itxaspasea leku hortan zeuden kamarak eta behitu zituzten, eta hor ikustezan, nigo golatzen naiz, zabaldu zala bideo bat Samuelena korrika, eta ikustezan hor nola inguratzezan, hau kriston sensaziolismoa egontzan honen inguruan, telebistatan etan zeuden irudi horiek, ez dakize, xantzan oso bortitza zan, eta ikustezan kamara hortatikan nola jutezian beratzetikan, eta ezan ikusten beha inguratuta zeon jendete ikustezan hor. Eta hori, honen arira, izugarrizko mobilizazioak intzian Espainian zehar, justizioa eskatuz, ze hori gertakarien ostean 7 pertsona atxilotu zian, baina hasiera baten etzan atake homofobiko bezala konsideratzen hau. Baina orain epaiketa izaten ari da, eta pentsatzen dut faktore hori kontuan hartuko dutela. Hori da. 2023ko urrian, A Coruñako Ministerio Fiskalaren kereia publikoa jakinarazi izan, eta kereia horrek 25 urteko espetxe zigorra eskatu zuen, gehiengo iraupena dela delitu mota honentzat, 34 hilketa egietzaz akusatutakoentzat, eta 22 egiekidentzat. Gero esplikatuko beto bakoitza zein dan, hau intzuen pertsonak edo pertsona, ez da nola ditu, hauek zein dian, eta sakonduko du gehiago bakoitzak ze gotzi zaion, eta, bueno. Alare, fiskaltzak 121 urte eskatu zituen 5 akusatu printzipalentzat, gero aparte zeuden bi adengabetu komentatu dugu bezala, zentro de menores bata sartu zituenak, eta hor daramatzate 3 urte erdi inguru. Oain, urriako 24ean aterako mendia deklaratzea, eta hori, 304.100 eta 53 euroko kalte ordaina eskatu zaie familiari guztira, eta oantxe hasi da epaketa, aurreko astelenean esan bezala, eta fiskalak esandako hitz batzuk oso resonatuak izan dira, eta kriston birala bihurtu da kasu hau. Estamos aquí por una cacería brutal e inhumana sobre Samuel Luiz, por un grupo de personas que eran plenamente conscientes que con sus actos podían causarle la muerte y no soltaron a su presa hasta que cayó desplomado, muriendo irremediablemente instantes después. Por la forma de expresarse Samuel y por su apariencia, extrajo una conclusión sobre la posible orientación sexual de esa persona. Y por el rechazo que sentía hacia esa orientación sexual, se abalanzó en presencia de la también acusada, que era su pareja en ese momento y que estuvo presente desde el primer momento, se abalanzó sobre Samuel golpeándolo brutalmente, de una manera totalmente sorpresiva. Hau da, fiskaltzak dio eiza izan zela, eiza hitza erabiltzen du, sekulako jipoia jasan behar izan zela Samuelek, erasotzaiek ondorioztatu zutelako Samuelen janzkera eta keinuengatik bere orientazio sexual zehatz bat zuela, eta orientazio sexual horrekiko gorrotoak motibatu zuela erasoa. Beraz, hemen argi eta garbi guztien da, badagoela gorroto delitu bat. Hori da, froga dana daude, jipoetzen izan bitartean marikon de mierda esaten aizian, lehenengo ukabilkada horna horretik ere bai te voy a matar marikon, frogak hor daude, ukaezina da, eta bueno. Oain momentuan boskide ari dira epaitzen, hau dira Diego Montaña, Alejandro Freire, Caio Amaral, Catherine Silva eta Alejandro Míguez, hauek dira akusatu printzipalak.
Baina abian da epaiketa eta pentsatzen dugu hurrengo egunetan gehiago jakingo dugula eta egingo diogu jarraipena kasu honi ze nolabait pentsatzen dugu mugarri izango dela bai LGTB komunitatean eta baita feminismoan eta baita gizarte bezala honek epaiak eta ondoren etorriko denak berez jarraipena egingo dugu hurrengo egunetan. Aipatu ditu Eirek zein diran akusatuak eta hori eta ere hitzingo dugu aste honetan zehar beste uneren batean, baina nik Eire galdetu nahi nizuke Ibrahima Diak eta Magaten Daierengatik. Hori da, bi pertsona hau edia senegaldarrak, momentu hortan justo itxasleku paretik pasatzen nahi zian eta ikusi zuen gertatzen nahi izana. Hauek deklaratu due, aste hontan deklaratu due, eta esan dute hasieran uste zuela borroka bat zala, mutil bat lurrean ikusi duten eta ostikoka aritzaizkiola ikusi zuten. Baina, bueno, behaiek esate zuen gelditzeko eltze ziela, azkenean sartu intzian ikusi zuen, gelditzeko eltze ziela, baina mutilak inguratu intzien, behaiei jipoitzen hasi zian ere bai, etzekien zer egin, eta hor mantendu zuten, saiatu zian pixka bat defendatzen Samuel, ikusi zuten arte ies egiten naizela erasotzaileak, behaiek bildurtintzian, esan duen, guantxe epaiketan esan duen bezala, behaiek momentu hortan irregularitate egoera bat entzun den, eta orduan bildur ondia sartu zitzaien, eta ies egitea erabaki zuen hauek. Eskerrik asko Ire Maia Manterola, esan bezala jarraituko dugu gai honekin, adi egongo gara, ze gertatzen den. Noizko aurre ikusten da bukatuko dela epaiketa? Azaroa erdialde arteo, hendikan esketa estigo piloa daude, lagunek oain deklaratu dute uste, orduan pixka bat oso luzia izango. Egingo diogu jarraipena gaiari, baina eguerdiko 12ak gainean ditugu eta irratsaioa agurtzeko unea iritsi da. Julen Goikotxarrago, pentsatzen dut gustora joango zarela etxera zure espazio kontuekin gora eta bera ibili ostean. Bai. Zer egingo duzu etxera joan daukan YouTubeen espazio dontzien edo kabokaina beraleko bideoak jarri? Zuzenan ikusi dezakezu, zerari nahi baduzu. Estazio Espazial Internazionaleko zuzeneko emisioa dago, eta bertatik zure etxear ikusi dezakezu. Bai? Bista hono bat badukazu bai. Did you ever want it? Ire Maia Manterola, zure gustora etxera? Bueno, hauta gero pixkiat gorputza hola gelitu zain. Gorputzan nastuta, bai, bueno, tira horrelakoak ere kontatu behar ditu, horrelakoak gertatzen direlako ere tamalez oraindik, baina, bueno, musikatxoa jarriko dugu pixka bat, eta ea ala hitzen garen. Zuri entzule, bihar arte, hementxe egongo gara, eta egunero bezala, bigarren kafean, naiz irratian. Running through my veins, bleeding, I'm bleeding, my cold little heart, oh, I can't stand myself, and I know. Keep calm and bigarren kafea.